Kaixo guztioi, jarraitzen dugu zinematikako ariketekin, kasu honetan izango dugu bat higidura zirkularra landuko duena, eta esaten digute. Ilargiaren orbita ia zirkularra dela, beraz zirkularra bezala onartuko dugu. Eta esaten dugu bere radioa lurraren inguruan, hau da, zenbateko distantzera dagoen ilargiaren zentroa lurraren zentrotik, 3,8 metrotakoa dela. Ematen digute, egiten duen higidura zirkularraren erradioa. Bestetik esaten digute, 27,3 egun behar dituela bira oso bat emoteko. Higidura zirkularra goratzen badugu, horrari deitzen diogu periodo. Azkenean periodoa zenbat denbora behar dugun hasierako posiziora bueltatzeko. Egiten dizkigute bi galdera. Alde batetik galdetzen digute zein den ilargiaren abiadura eta bestetik zein den azelerazio zentripetua. Kanalean badituzue zenbait bideo higidura zirkularrari buruz hitz egiten dutenak. Beraz, ez badakizue askonen inguruan sartu, joan astiro ikusten, eta ikusiko duzue zelan bukaeran hau bezalako ariketak ebatzi aldiren. Bale, lehenik eta bain eskatzen diguten ilargiaren abiadura. Formula batzuk ikastea, ez dago txarto, lagungarri izan daitezkelako, momentu batzuetan, baina hobe formula horiek ulertu baino deduzitzea kapasak bagara. Zergaitik esaten dut hau. Abiadura eta periodoaren artean nik beti ondorengoa pentsatzen dut. Abiadura nik badakit izango dela beti distantzia zati denbora. Horretara suportzen du guztiok ez den garela, ezta? Orduan nik pentsatuko dut bira oso batean. Gure ilargiak bira oso bat ematen duenean, egiten duenen azkenean da zirkunferentziaren perimetroa egin. Eta zirkunferentziaren perimetroa ezagutzen dugu dela 2pi bider zirkunferentziaren erradioa. Kasu honetan izango da, daukagun zirkunferentziaren erradioa. Eta bestetik, ilargiak bira oso bat ematen duenean zenbat denbora pasatu da? Hain zuzen ere periodoa, hori delako bere definizioa, ezta? Bira oso bat emateko behar duen denbora. Beraz, honela jartzen dugu. Eta modu honetan berreskuratzen dugu abiadura eta periodoa zelan erlazionatzen diren. Abiadura izango da 2πr zati periodoa. Eskatzen digute abiadura, ezagutzen dugu erradio, ezagutzen dugu periodoa, datuak sartuko ditugu eta kalkulatuko dugu zenbatekoa den abiadura. Baina kontuz, datuak sartu behar dira sistema internazionalean. Erradioa, bai daukagun metotan eman da, baina denbora ematen digute egunetan, beraz lehenik eta bain egunak pasatuko ditugu segunduetara eta bain dauzkagunean sartuko dugu gure formulan. Pasatzeko egunetatik segunduetara, pentsatu, azkenean jartzen dugu daukaguna, behan egun bat zenbat izango den, eta azkenean egun baten egongo dira. 24 ordu bakoitzan 60 minutu, eta minutu bakoitzan 60 segundu. Azkenean, biderketa egiterakoan lortzen dugu zenbat segundu hau den egun bakoitzean. Egiterakoan lortzen dugu gure periodoa segunduetan. Eta esan bezala, sartzen dugu datu hori gure formulan, ez da, 2pi bider erradioa, zati, periodoa, segundutan neurtuta, eta lortzen dugun abiadura dira 789,4 metro segundu. Hau da, ilargiak daukan abiadura lurraren inguruan biraka dagoenean. Erantzun dugu lehenago galdera. Eta orain eskatzen digute, ea zein izango den ilargiaren azelerazio zentripetua. Bigarren galderak esaten dugu kalkulatzeko azelerazio zentripeta. Gauza batzuk azaltzeko lehenik eta behin. Gorputz batek daukan azelerazio totala beti izango da. Bi osagaien arteko batuketa, alde batetik azelerazio tangentziala eta beste alde batetik azelerazio normala edo zentripeta. Eskatzen digute zentripetua, azkenean ari dira eskatzen azelerazio normala. Jartzen dut hau zen nik bideotan normalean esaten diot azelerazio normala. Gorputz batek abiadura badauka, abiadurarik ez badauka ez dago azeleraziozik, baina abiadura badauka, konturatu bagara abiadura vektore bat dela. Zer zen nahi du horrek? Ez dela bakarrik garrantzitsua zein den gorputza edo ilargiaren abiadura, hau izango zen bere modulua, zein den bere azkartasuna, beste alde batetik garrantzitsua da baita ere jakitea zein norabide eta zein noranzkotan daukan abiadura hori. Zergaitik abiadura vektore bat delako. Eta marraztu dut kolore berdearekin. Fijatzen bazarete, gesiaren luzera, hau da, abiaduraren modulua konstantea da, ez da aldatzen, beti izango da berdina. Segu ariketa basterakoan, hemen jarri dugu ilargia, baina jar genezake hemen, edo beste leku batean, Orduan, edozein lekutan, bere modulua beti izango da berdina. Beraz, bere modulua ez da aldatuko.
Horrek esan nahi du, azelerazio tangentziala da, abiaduraren modulua aldatzen bada. Ez bada aldatzen modulua, zuek pentsatu kotxe batean zaudetela. Begiratzen bauzue nola jartzen duen abiaduraren markagailu horretan, ez bada aldatzen horratxa beti jartzen badu abiadura berdina, orduan azelerazio tangentziala 0 izango da. Vale? Hori da azelerazio tangentziala. Baina, abiadura vektore bat da, eta alde batetik dauka modulua, eta beste alde batetik dauka norabide eta noranzkoa, gesitxoaren bidez adierazten duguna. Izan daiteke, hori baita ere aldatzea, adibidez, lerro zuzenean mugitzen bada, beti izango da berdina. Baina, ibilbide kurbatuetan, ikusten dugunez, abiadura aldatzen da, goratu abiadura dela ibilbidearekiko tangentea, bale? Beti dela zuzen ukitzailearen paralelo. Beraz ikusten dugunez, abiaduraren modula berdina izan arren, bere norabide eta noranzko aldatzen da. Eta horrek beste azelerazio mota bat sortzen du, azelerazio normala. Abiaduraren norabide aldatzen bada, bai egongo da azelerazio normala edo zentripetua. Bale? Orduan, ariketa honetan eskatzen dugut azelerazio zentripetua existituko dena zergaitik. Ilargiak ez duelako ibilbide zuzena egiten, baizik eta ibilbide kurbatu bat kasu honetan igidura zirkularra, baina izan ziteken ez izatea igidura zirkularra eta beste igidura kurbatu bat izatea, eta baita ere azelerazio normala kalkulatu halko genuke. Zein da zati ona? Igidura zirkularrean erradioa beti da berdina eta gainera kasu honetan abiadura beti berdina denez, edozein puntutan ilargiak izango duen azelerazio normala beti izango dela berdina. Eta kalkulatu dezakegu adierazpen honekin. Vale? Beraz, azelerazio egongo da abiaduraren vektore aldatzen bada. Modulu aldatzen bada egongo da azelerazio tangentziala, ibilbidea edo norabide aldatzen bada egongo da azelerazio normala. Izan daiteke, biak egotea, bat egotea eta beste ez kontrakoa, edo ez bata ez bestea egotea. Kasu honetan hau 0 izango da, eta hau izango da existituko dela. Eta bere balioa honekin kalkulatuko dugu. Hau guztia saltzeko badago bideo bat baitare kanalean, deitzen dela azelerazio tangentzia eta normala, baina horretan saltzen dut, orain azaldu duenaren oso antzekoa. Beraz, egin behar dugun gauza bakarra da, abiadura agertzen den lekuan jartzen dugu ilargiak daukan abiadura, beti izango dela berdina, bere modulua, karratura egiten dugu, eta ondoren erradioa, bale, gure ibilbidearen erradioa, beti izango da berdina, bai, sartzen dugu, gogoratu sartu behar ditugula sistema internazionalean, baina daukagun metro segundutan eta metrotan, beraz ondo, eta lortzen duguna da azelerazio bat, gogoratu azelerazioaren unitateak direla metro zati segundu karratu, eta kasu honetan azelerazio hau lortuko dugu.